Ariketa honetan esaten digute 8 biteko Kelvin bihurgailu bat, hemen eskeman 3 bitekoa daukagu, gauzak ulertzen joateko. Hau da, 8 biteko Kelvin bihurgailu batean, fabrikazio errore bat izan dugu, eta 65 eta 60 arteko erresistenzien arteko konexioa apurtu egin zaigu. Beraz, lehen da bizi ulertu beharko dugu Kelvinek nola funtzionatzen duen, ulertu beharko dugu gero hor daukagun akatsa, eta baldintza hauetan esaten digute referentzia baldin bada 5, minimoa baldin bada lurra, eta sarrera digitala baldin bada, hemen sarrera digitala baldin bada 8 bitikoa denez baldin bada hau edo hau, ze tensio ematen duen irteeran bihurgailu honek akats horrekin. Orduan esan bezala, nik lehen da bizi egingo nukena da ulertu. Esan bezala, orain daukagu 8 bit, eta ez 3 kasu honetan bezala. Hemen 8 bitekin, hemen bi berriru 8 errestentzia behar dira. Kelvin bihurgailuan 8 bitekin behar dugu zatitzea 0 eta 5 arteko tartea, hemen 0 voltio eta 5 voltio arteko tartea, behar dugu zatitzea bi berzortzi 256 zatitan. Beraz, hemen erabilitzen dira 256 erresistentzia. RR, bi berzortzi berdin 256 erresistentzia erabiltzen dira. Eta esan digute, 65 eta 66 artekoa apurtu zaigula. Beraz, ja, izan behar du hemen resistentzia pila bat, taka, ailegatu arte 66-ra, zeren 65-etik azpira, hemen denak irudikatzen baditugu, hemen lehendabizikoa, hemen 65, hemen 66, hemen apurtu egin zaigu. Hemen ez daukagu, baizik eta hemen apurtu egin zaigu. Hemen hauxe daukagu. Apurtu egin da. Bale, nola funtzionatzen du Kelvin batek? Ba, erresistentzia bakoitzaren azpitik, 256 erritzen gozan, danak R, ideia hauxe da. Honek funtzionatzen du horrelaxe, erresistentzia bakoitzaren azpitik ematen den tensioa, horrelaxeko subzirkuito digital batek, izten du bere etengailua, eta tensio hori pasatzen du, nolabait, pasatzen du buffer batera. Buffer batera, eta honek jartzen du tensio hori irteeran. Hau izango zen ideia. Gauza orain, hau apurtu egin zaigula. Bale, orduan, hau apurtuta baldin badaukagu, hemen etengailuak ditugu, eta naiz eta etengailu hori itxita egon hemen bufferra daukagu, resistentzia 0, tensio zatetzaile bat, resistentzia pila batekin. Hau apurtu baldin bada, hemen izan behar ditugu 65 resistentzia, hemen 56-ken 65, ez da gizan bat izango ziren, resistentzia, eta puntu guzti hauetan izan behar dugu 5 voltio, eta puntu guzti hauetan 0 voltio, zeren intensitaterik ez dago. Bale, horrein, esaten digute, sarrerako balio baldin bat da, hasi gaitzen honekin. 0000, hau da 5 voltio digital. 5 horrek eragiten du. 5 garren erresistentziaren bere etengailua itxi egiten da. 5 garren hori dago 65 hortik azpira, beraz, hau izten bada, eta hau pasatzen baldin bada bufferrera, ze tensio izan behar dugu hemen? Pues 0 voltio, orain intensitaterik ez dagoelako, hau purtuta dago, beraz, irtenan 0 voltio. Bale, kasu honetan, balio digital honen bere balioa da 224. Bere balio digitala da hauxe. Orduen, Kelvin honek egiten duena da, erresistentzia balio horren azpiti dagoen etengailua pasatu, eta hori dagoen ez hemendik gora, hemen egongo zaren etengailu hori, eta tensio hori jarriko zuen hemen. Ze tensio daukagu hemen orain, hau purtuta dagoenez, 5 voltio, beraz, 5 voltio ipini behar ditu irteeran balio honentzat. Eta honentzat, 0 voltio. Bale, hauxe gertatuko zen, Kelvin bihurgailu akats dun honetan.